Andrea Santurtziko lehen instituto publikoa da. 1971an urtean hasi zen funtzionatzen Instituto Nacional de Batxillerato izenarekin. Urte batzuk beranduago gaueko batxillerokoa ezarri zen eta gaur egun jarraitzen dugu izaten. 1986tik aurrera DBH-ekin batera D eredua ezarri zen. Arez gero, euskararen presentzia gero eta handiagoa izan da. Institutuak historia luzea du eta 2 urte barru 50 urte beteko ditu. Institutu handitzen doa. Une hauetan kantaure DBH-ek 20 alde ditu. 14 DBH-en gehi gela egonkor bat eta 5 alde batzi. Euskara, inklusibitatea eta IKT. Beste aldetik, lehen esan dudan bezala, hainbat proiektutan gaude sartuta. Haien artean Bide Laguna, Auspoa, Agenda 21, Normalkuntza eta STEAM proiektuan. Disziplina ezberdinak uztertzearen alde lanean eta honi buruz hitz egiteko berba emango dio IRPEST irakasle. Bueno, pues además de estar integrados, digamos, o participar en las distintas iniciativas que puedan venir desde el departamento, una de las intenciones también es que el instituto, al estar en el pueblo, tiene que formar parte del pueblo e integrarse en todas las actividades que desde el municipio se puedan ofertar. Si hay alguna cosa que sale desde el ayuntamiento, pues desde aquí intentamos promocionarla, colaborar, participar y en la medida de lo posible, pues establecer un vínculo que haga posible que dejen de tener miedo a lo que es una institución. Dudarik gabe, gaur egun, IKT-ak guretzat dira oso garrantzitsuak. Badaude gure eguneroko lanean, eta guretzak ez dira baliabide berriak, baizik eta guk erabiltzen ditugunak. Protagonismo handia hartu dute, eta gure lana asko erreztu dute. Esate baterako, posta elektronikoa, zeozer oinarrizkoa da, eta guretzat funtsezkoa da ere. Guk lan egiten dugu geletan, ez bulego batean, eta askotan gurasoekin hitz egitea oso zaila. Eta segun eta ze informazioa ahalik eta lasterren ematea oso garrantzitsua da guretzat. Imagina zazue, ni klasean nago, norbaiten falta susmagarri somatzen dut, eta justu klasean, ze ni iPad batekin lan egiten dut, klasean bertan idazten diet gurasoei e-mail bat, eta haiek momentu horretan jakingo dute bere semea edo bere alaba ez dagoela klasean, eta hau oso garrantzitsua da. Gaur aurkeztu nahi dizuedan proiektua, 3. DBH-eko biologia-geologia ikasgaian burutu dugu. Nutrizio funtzioa aztertzeko zenbait aparatu eta sistema aztertu ditugu, eta arazo egoeretan oinarritutako proiektuen bezala, galdera potente batekin hasi ginen proiektua. Bai, galdera zen, zure gorputzeko organo batek utz egin behar baldin badu, ze organo aukeratuko zenuke. Galdera horren erantzuna ez da bat ere erreza, eta horrekin nahi nuena zen ikasleak pizka bat pentsatzea organo guztien funtzionamendua edo funtzioa ezagutu behar zutela erabakia hartzeko. Proiektu honen helburuak izan dira, alde batetik talde lana sustatzea, beste aldetik nire asmoa zen pizka bat ikasleak ipintzea ikasketa prozesuaren erdigunean, ikasketa aktiboa izatea, eta gainera konpetentzia digitala pila bat landu dugu, erramienta desberdinak erabili ditugu, baiek trebatzeko eta eskaintzen dituzten aukerak ondo ezagutzeko. Eta azkenik, bueno, gaur egun oso modan dagoen gamifikazioa asko gustatzen zait niri pertsonalki, eta orduan proiektu honi amaiera gamifikatu bat eman genion, ba, breakout digital baten bidez. Proiektua aurrera eraman dugu nire klase orduetan, bale? Astean 3 klase ordu ditugu,
Eta flip classroom metodologian oinarrituta, non azalpenak bideoen bidez ematen diren, eta printzipioz klasean teoria ikusi eta gero klasean praktika egiten den, ez nintzen horretara ausartu, baina bai ausartu nintzela bideoak grabatzera. Bideo horiek klasean ikusi ditugu eta modu desberdinetan probatu eta gero, gehien gustatu zitzaidana izan zen, bideoak klasean ikusi eta ikasleak bitartean apunteak hartu behar zituela. Eta honi esker infekzioa daukaten. Apunteak hartu eta gero, binaka lantzen zuten ikasitakoa edo lortutako apunteak, eta konparatzen zituzten peer learning metodologia erabilita. Bikoteka lanean, bakoitza besteari ulertutakoa azaltzeko, eta bakoitzak zituen zalantzak argitzen saiatzen. Apunteak jaso eta gero bikoteka informatika gelara joaten ginen haien produktu digitala sortzeko. Kasu honetan irudi interaktibo bat eskatu nien, joku pila bat ematen digulako ba, justo gai honetan. Bai, aparatu edo sistema bakoitzaren organoak azaltzen zituzten irudi batean elementu interaktiboak txertatuta. Horretarako geniali erabili genuen gaur egun oso modan dagoen herramienta digitala da, aurkezpen mota desberdin asko sortzeko aukera ematen digu, eta ikasleek bere ala ikasi dute oso ondo erabiltzen eta etekin handia ateratzen dugu. Bai, nik ere nire bideoetan bideoak grabatzeko nik kaptura de pantalla erraminta bat erabiltzen dut, eta nire aurkezpenak genialirekin eginda daude gero azalpenak grabatu ahal izateko. Bai, gaur egun pila bat erabiltzen dut genialira. Proiektu honekin amaitzeko, hori, breakout digitala sortu nuen, Wix webune batean, genialiko zenbait joku txertatuta, eta bueno, bain genuen gai osoaren birpaso bat azterketara begira. Zerako tenzinoa! Sortu izanak bai, mentzen didana da, bueno, ba, ikaslek beti esaten dute horrela aukera daukatela nire azalpenak behin eta berriz entzuteko. Azalpenak YouTubeko bideotan egonda, behin eta berriro ikus ditzakegu dena ondo ulertu arte. Baina gainera, Playposit edo Edpuzzle ere bai erabili dut, bi herramienta oso onak dira bideoak interaktiboak bihurtzeko. Aukera ematen dizutelako, bideoaren puntu ezberdinetan ikasleentzako galderak txertatzen. Eta gainera, ikasleek galdera horien erantzunak ematen dituztenean, zuk jaso egiten dituzu, jakiteko benetan bideoan azaltzen dena barneratzen ari diren. Apunteak hartu ditugu bideoa ikusi ondoren eta orain gaude gure lanak edo gure apuntea konparatzen ea informazio guztian. Konparatzen ditugu gauzak ondo ulertzeko bakoitza. Bera hartu ditu apunte batzuk eta nik beste batzuk eta horrela informazio gehiago. Proiektu guzti hau ebaluatzeko errubrikak erabili ditut. Alde batetik nik haien irudi interaktiboak baloratu ditut errubrika baten bidez, baina haien iritzia jasotzeko ere bai, ba, talde lanaren koebaluazioa eta bakoitzak norberaren ebaluazioa egiteko autoebaluazioak erabili ditugu korrubriks bidez. Joku bat erabili genuen gaia birpasatzeko eta joku hori probak ipintzen zituen eta probak gainditu behar genituen pasaitza lortu arte eta pasaitza lortzen genuenean kandadoa ireki al genuen eta hor txutxak zeuden. Pues mira, como yo siempre he creído que la educación es algo más que impartir conocimientos, es adquirir valores democráticos, es aprender a colaborar y participar en proyectos comunes, es decir, trabajo en equipo, y luego pues colaborar con el medio ambiente en la medida que cuanto mejor conozcas lo que tienes a tu alrededor, más lo vas a cuidar y más lo vas a querer, y por tanto va a ser la herencia o legado que vamos a dejar a futuras generaciones.
Bueno, ikaslek orokorrean harrera oso ona egiten diete. Horrelako klase tradizionaletatik ateratzen garenean, egia esan gehiago motibatu egiten dira eta ikasteko prest badaude. Ez da klase monotona. Falta zaigu gutxienez, orduak, ez? Azkenean nire asteko hiru orduekin gauza handiagoak edo egitea zaila da. Eta bai uste dudala, adibidez, horrelako proiektu interdisziplinarrak ikasgai bat baino gehiago barneratzen dituztenak egitea oso polita izango litzatekeela, eta nik uste dut ikasleentzako ere oso motibagarria izango zela. Guk ikusten dugu bideoa eta gero bilatzen dugu interneten argazki bat eta ipintzen dugu atalaren izena eta bideoanetatik ateratzen dugu informazio nagusia eta gero gure genialean asetzen. Bai, horrek aukera ematen du gaiak modu sakonago batean lantzeko eta gainera hori, azkenean hiru saio izan beharrean sei baldin badira, egin daitezkeen ekintzak oso baliagarriak izan daitezke.